baserritik iesi. Kaixo gazonetako ontsa naiz begi handiarekin dena ikusten dut baita gauean ere. Kokotxo nahi. Asmatu zuen honetzen ikuliko joan naiz. Kua, nire lagunekin ikuioa bizi naiz, baina gaur zer egingo dugu, kua. Be, ni alkumetxo bat naiz, Ni ez naiz ikuio bizi, basoan bizi naiz, utxitxa bat naiz. Ni azeririk maltzurna, gozeak indanago. Uste dut gaur abentura izugarri bat ezagutu behar durala. Etorri nirekin laguntxo. Kaixo tata eta atea, hori bai espero begia. Bai noski, ikuioan ezin dudalako ezegan egin eta ikeriekin ere. Hobe pasatuko genuke baltatxo bat emanez eta, baina nora, atea egita baldin badago. Entzun lagunok, atea irekita dago. Benetan? Baietz, goazen mundua ikustera. Bai hori ze, korri, baserritara ohartu baino lehen. Bai ontzant animalitxu hauek ez da lehen aldiz izan ikuiutik ateratzen direla ez dute berdurik. Gertatuko dena ondo ikusteko neure begida zabaltuko ditut laguntxoi. Ea bai ikuioan zea bere dauden. Azeri jauna, beti bezala zelatan. Azeri naze, basok alkatea, urdai utzik daukat. Hau gozea handia, non daude oioa, atea eta kumea? Ara, ate irekita dago. Azeri gozeti hau jaten pentsatzen nola bestela. Nire usainmenez atzetik segituko diet. Aurkitzen ditudanean, nik aurkitu behar ditut lehenago. Nola galdera zerian ez da lortuko du animalitxu hausanta jatea. Ikus dezagun ondabitzera, ikusten alduzen nola datoren txeriz mozoratuta. Hau belar gozoa, nian. Bani, jamitura xamorro guztiak ere goxo-goxoak zuten. Aizue, eban egiten badut ere ez dut bidea ikusten. Antxola, niri ni ez dut buelta nahi. Haren horretatzen zaten. Kaixo txarre jauna. Gozeak ala? Bai hori ze, nik edozen gautza jango nuke. Nik ere. Lehenengo zuk, gero zuk eta gero zuk. Txapazta? Bai gauzak arraroa esaten duzu txerri jauna. Txerria ez delako, azeria baizik. Koko, ez ezazu jan. Bai maltzura ez da lagunok ezkera kuntxintxari bestera akabo besteak ere honen gozea. Ikus dezagun onda bitzalan ikusten alduzen nola dantoren aldiz mozoratuta. Azeri maltzur hori. Kaixo, laguntza
asesina. Horrela segitzen badu dena jango